Aristi Muñok Jautarko liburuz, zera dio bigarren Eusko Olerkiak liburuan. Irudimenez ugari, olde asmoz apain jantzia agertzen zaigu. Liriko bikaina. Irudimena eta hizkuntza nahasirik, bihotz muin iturri barrenetik ahapaldietara oparo, arro, nabarmen datozkio. Erromantiko ospetsuen izpiak ukitutakoa dugu. Irudiz ugari, mintzairaz bigun. Udazkeneko haize zakarrak, zuhaitz hostoak, hori eta iarrak, lurreratzen dituenean, nahigabe baten arantza zorrotza, behasunezko tantomingotxa, nabaritzen dut bihotzean. Hor eta hemen, ai, banatuak dabiltzen nire bertso gaixoak. Laster eroriko ote dira, hosto hori eta iar horien antzera, eriotzaren zulo leizera. Ai, eta ilobiko ilunera, bide ibiltariak lore zimel hartu eta gordeoi duen bezala oroigarritzat bidean, ez ote ditu nire bertsoak, bihotz bideko lore gaixoak, inor gordetzen etxean. Bertso gaixoak, egun sentian jaio eta laster arratsaldian hilko diren loretxoak. Bertso gaixoak, ustekabean, abiarik gabe eta lur gainean jaio diren usoak. Argiunetan nire gogoak, sortu zituen nire semetxoak. Zatozte denok nigana. Girten zineten etxe honetan, badago oraindik, bazter horietan ez dagoen, muin eta lastana. Bizi nirekin nire kolkoan, ametsalaien abia beroan, elurrari duen artean. Nork esan, zuek egunen batean, piztuko berriz ote etzareten bihotza biltzen denean. Nire ametsen argi dirdira, diren bertsuok, hilko balira denok batean nirekin, ene bihotza, ez du axola. Bertso berriei bizitza odola ematen, orain lez, ekin. Zure barreneko poz nahigabeak, borrokak, nahiak, amets eta usteak berriz irauli bertxotan. Gure atsegin eta poz bizia, gure barrenetik seme berria jaio eta harturik besotan.